kaltetuak izan direnei laguntzea, babestea eta beraiekin egotea. Egunon eta ongi etorria guztiei. Ohikoei eta egu hurbildu berriei. Me da mucha pena no haber conocido a Mikel Zabalza, como lo habéis conocido muchos de vosotros, vivo, sonriente, trabajando. Yo solo conocí a Mikel Zabalza muerto, torturado, desaparecido. Yo solo conocí a Mikel Zabalza como en el caso Zabalza. Apelo a la conciencia y al corazoncito de algunos de aquellos que mataron a Mikel Zabalza. Igual en su retiro, en alguna casa del pueblo, se acordarán de aquello que hicieron a Mikel Zabalza. Kezka, ardura eta beldurra areagotu egin ziren, jakin genuelarik istorio ilun haren segida, gure eskolatik hain hurbil, beran Endarlazan gertatzen ari zela. Eta orduan erabaki genuen zerbait egin behar genula. Eta, elkartu ginen, gure eskolaren ondoan ikastola zegoen, ikastolako lagunekin, eta gure bizitzako lehenbiziko greba antolatu genuen. Eta berako karriketara ateri ginen, gure protesta, gure haserrea adieraztera. Antiterroristak ezarritako inkomunikazio aldia amaituta, gure susmorik txarrenak baieztatu ziren. Herriak eta iritzi publikoak ordea ez du bertsio ofiziala sinistu. Guk ere ez. Eta urteroko aldarrikapen bera dugu gaurkoan ere. Justizia. Urte hauetan guztietan, ez baitugu haren arrastorik ikusi. Torturatzaileen alboan egongo ez den justizia. Egia azaleratuko duen justizia nahi dugu. Eta ez, Espainiar Estatuko Barne Ministerioak emandako bertsio ofiziala. Gezurra.